Euskadi Gazteak antolatutako 7. maketa lehiaketak badu irabazlea. Eta behar bezala ospatzeko, hilaren 20ko kontzertu mundiala prestatu dugu Bilboko Kafe Antzokian. Hantxe izango dira Zea Maiz, aurteko lehiaketa irabazi duen talde bilbotarra, eta China Drums, Britaniar ospetsuak. Abenduaren 20an, jartzeitez martxan Bilboko Kafe Antzokian. Urte horretan Michael Hutchins bere buruaz beste egin zuen, egun horretan gainera, eta hori izan zen goizean goiz entzundako lehenengoko albistea, eta gero Gazteako maketa lehiaketaren irabazlea jakin behar zen, eta botoen bitartez erabaki behar zen entzulek ze talde nahi zuten, eta hori dena. Egun horretan, eguerdi alderan, ordu batak aldera edo, enteratu ginen, Gaztea maketa lehiaketako irabazleak izan ginela. Aipatuko dugu pizkatxo bat, nola izan den aurten asuntua. Gutxi gora bera urtero bezala 250 maketa jaso dira. Epaimaiak, horren inguruan ematen du lehen saria, eta gero entzulen sarirako aurre selekzio bat egiten du. Hauek eraman bai dute aurten lehen saria, 2 kantu eta 5.000 pela. Guretzako izan zen oso momentu emozionanteaz, azkenean sekulako dirua irabazi genuen, sekulako aukerak irabazi genituen, eta kontzertu bat, oso kontzertu garrantzitsua, non eta Bilboko Kafe Antzokian. Eta aurrengo abestia Guatakarra taldekoentzako beti gurekin egon direlako, eta ametik bere dantzan dabizelako. Repertorioa prestatu gendun, eta eguna ailegatu zen. Nik ez dakit besteen buruetan zer zegoen, ez dut uste hitz egin dugunik horreri buruz ere. Baina bai danok gure janskera pentsatu genduela, gero ikusten duzu eta ez dakit zergaitik pentsatu gendun jarri genduna, baina horrela izan zen, modelitoa pentsatu gendun. Eta azkenean dana oso ondo joan zen, baina aurreko momentuak gogoratu ere ez ditut egiten. Maketa lehiaketako segundu guztiak gogoratzen ditut, denak, kontatu aldizutena eta hilabete horietan zer gertatu zen ere nahiko argi daukat. Baina kontzertua baino lehen ez dut ezer gogoratzen. Bakarrik gogoratzen dut taula gainean egon ginenean, soinu frogaz ere ez du gogoratzen. Hori, Antzokia topera egon zen, ze gainera azkenean Santo Tomas eguna uste dut egun horretan ospatu egin zela, dana petauta egon zen goraino, gure familiakan egon ziren klaro lehenengoko hilaran, eta gogoratzen dut justo hasi baino lehen nola Joseina Etxeberria etorri zen, eta esan zigun, zuek irabazleak zarete, olako paripe bat egin zuen sobre batekin, eta barruan ez egoan ezer, baina txekean jolas hori egin zuen. Saria ematera goaz eta saria emateko hemen gurekin daukagu Eusko Jaurlaritzaren Gazteria Zuzendaritzako ordezkaria Nestor Arana, bera etorri da hila mesedez. Aiora, zerbait esango duzu, ezta? Eskerrik asko. Eta hori da gogoratzen dudana. Gero bai kontzertuan bai gogoratzen ditut gertatu ziren gauza ezberdin batzuk. Garai horretan Pipik jotzen zuen gitarrari beti hausten zitzaizkion sokak. Eta zelan ez, agurtu zitzaizkion sokak. Eta beste taldekoek, China Drum taldekoek utzi zioten beste gitarra bat. Izan zen hori guretzako gozada bat, azkenean zaude jotzen zure 5. kontzertu bat, momentuan oso famatua zen, guk ez gendun ezagutzen baina oso momentuan oso famatua zen talde batekin eta mundu mailan ezaguna zen talde batekin, eta utzi ziguten gitarra eta hori dena, ez? Baina nik bakarrik gogoratzen dut nire familia, ikusten dut justo non ze puntutan zeuden, nola ez dakiz zergaitik momenturen baten Olentzero abestia kantatzen hasi ziren ere bai, Gabonetako abestiren bat, eta izan zen super emozionantea eta gozada bat, hori izan zen, uste dut, justo gure Antzokiko lehenengoko kontzertua izan zela, egia izan historikoa, ez? Talde super berri bat izateko. Zabana
Rock munduan mainstream zanaren ondorio bat zala azkenean, ez? Orduko grunge mugimenduaren joerak eta bildu zituen talde bat eta euskeraz egin zuena, ez? Orduan esango nuke momentuko diskoa zala, momentuko estetika, momentuko soinua jarraitzen zuen disko bat, ez? Eta esan dugu moduan oso kanta honekin, kontuan izan da orduan taldea oso gaztea zala eta Aioraren ahotsa, ez? Beste meriturik kendu gabe, baina esango nuke Aioraren ahotsa dela taldearen ezaugarririk behinena eta entzungarriena, ez? Espazio eta denbora gelditzen duten uneak dira, nire begiak malkoz loratzen dituztenak dira piluaren aurrean isladatzen zaizkidan orbanak dira. Eta zer egin dudan, zer egin ote dudan, pentsatzen gelditzen naiz. Eta zer egin dudan, zer egin ote dudan, pentsatzen gelditzen naiz. Kanpoan egoteak oso urduri jartzen ninduen gehiago. Orduan normalean egiten nuena zen barruan sartu. Horretan bai, entzuten da jendea nola sartzen den. Eta igual kamerinoan zaude eta norbait dator. Eta ia bete da, kola dago kanpoan, ez da gizar. Horre gauza guztiak azkenean responsabilidade bat dira, ez? Azkenean hasiera baten ez daukazu responsabilidade hori. Eta orduan horregatik zaude lasaiago, kanpoan, jendeakin. Osea, nik ikasi dudana da, azkenean lasaitasun askoz ere gehiago behar dudala. Bete da, jendeak pagatu duzu ikusteko, eta ez du pagatu zu txorradak egiten ikusteko, ez da lanun bat ikusi nahi duelako. Gaina joan txokian ere, azkenean joan gara kontzertuak saiatu gara gero eta hobeagoak egiten, hau da dekorazio bereziren bat, jende ezberdina etortzea kolaboratzera eta horrek gauzak, ez? Eta horrek dakar sekulako aurretik sekulako lana eta momentuan hasi aurretik tensio oraindik area handiagoa, ez? Zea maizen kontzertuei buruz zer esan eta bereziki hemen Kafe Ontzokian, eurak ere bilbotarrak izan da, hemengo kontzertuak beti izan dira bereziak eta beroak esango nuke, ez? Eta momentu unkigarriak egoten dira euren kontzertuetan, eta askotan ere hemen bertan, momentu askotan negarre begiaren puntan duzula pasatzen duzu kontzertua, ez? Lagunak etortzen direnan kolaboratzera ez dira momentu horretan ailegatzen. Hori dana aurretik adostu behar da, begiratu behar da etorri aldiren, egin behar da eskaleta bat, jakiteko zein momentutan nor dagoen eta behar duzu pertsona bat egotea
jendea sartzeko eszenatokian eta ateratzeko. Eta horretik sekulako ensaioa dauka, ez? 2015ean egin gendun kontzertu horretarako, adibidez Francis egon zen, eta Raúl, Doktor Deseokoa. Francisek pilo bat jarraitzaile ditu gainera Bilbon, ez? Orduan, Francis gelitu zen ostonduta barruan, eta hasi ginen abestiarekin, ni hasi nintzen abestia, eta bakarrik presentatu gendun Raúl, ez? Doktor Deseoko Raúl egongo zala, eta kantaren erdian Francis hartu zen, eta, bueno, entzun zandera bende, Y miles de abejas jugando en las tripas me roban las noches. No me dejes solo, que ahora soy tan pequeño. Y cuando despierto de una pesadilla, nada cambia, todo sigue igual. Abrázame, abrázame y no me digas nada, que esta tristeza no me abandona. Este miedo duele más. Abrázame, abrázame. Horrek lan handia dakar. Baina supertxuloa dela eta gozada bat dela? Ba bai. Gero sekulako juerga egin genuela? Ba bai. Luze eta epikoa gainera, keletxez, bai. Zuekin, Aritz, Split zazpi. Ari naiz handitzen, txikia izanik, asko maite zaitu. Bidegi zuikusteko sudur bat lezeiteko onditzen